Kaixo arratsaldeon, ongi torriak Antigoko pelota txapelketaren 77. egizia jokoan daukagu. Gaurkoa, txapelketa ofizialeko laugarren eguna, guztira torneoko 6. Badakizue, bi egunetan izan genituela atariko partiduak eta orain ja txapelketan bete-betean gaude. Eta gaur ere azar nolako erantzuna. Arratsaldeko 6:00 sarrera guztiak salduta. Pena da, ez pena sarrera guztiak salduta egotea. Pena jendea kanpo gelditu duela pelotalekura etortzeko gogoz. Dena bete zaigu esan bezala, partiduak ere alako direlako. Lehenengoan, Ibarluzea eta Kanseko, Gerriko Gorriz, Gerriko Ordinez, Ramirez eta Beloki. Ibarluzea gero orkestuko dituko pelotariak, Urretxuarra eta Kanseko jaiotzez Madrildarra dugu. Baina ja urte tardi zituenean Logroñora joan zen, eta horregin zaigu pelotari Titin elkartearekin. Bere kontrarioak Ramirez eta Beloki. Eta gero, elite mailako partidua ere aparta azaltzen da. Fernandez eta Sotil, lehenengo partida jokatuta irabazi zutenak, eta beren kontrarioak Apesetxea eta Loza. Loza, Errioxarrak hilontan egingo du, hilontan barkatu. Aurten, urte honetan egingo du debuta Aspe enpresarekin, eta Apesetxea bera ere, Asperen esanetara lanean ari da. Beraz, hemen begira bat kamerarekin emango dugu, armailak ikusteko, nola dagoen jendea ikusi zazue, dena beteta eta pozekoa da egia esan gaur duen erantzuna. Eta pozekoa ere, Apesetxeatarrak hemen ikustea. Patxiku, Apesetxeak, 86 urte dauzka. Irailean 87 urte ditu. Eta bere anaia, Apesetxea pelotariaren aitona da. Aitonak 91 urte, Patxik 97, ongi torriak Apesetxeatar guztiek, biegi ezaparte Apesetxeak gehiago ere baitira hemen, bagoaz gure tokira, gaur kontaketa lanetan, hasier arteak izango dugu, orantxe arte beraz. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, ongi torriak hemen Antigora, ja lehen kantzatik luzatu dizuegu agurra, eta orain hemen gure eserlekutik, primeran gaude. Pelotaleku edarronen 6. kuadro parean, 6tik atzera xiago, errebote tarte hortan, eta naiz etorriko Hasier Arteaga, gaur komentarista lanak gurekin egingo dituenak, eta gauza asko dauzkagu egia esan gaur ere nula ez, zuekin komentatzeko. Batetik utzia zue partiduen ateriko egiten, Ibarluzea eta Kanseko Gerriko Gorriz, Ramirez eta Beloki Gerriko Ordinez. Ramirez eta Belokik atariko jokatu zuten, eta irabazi egin zuten Egurrola eta Opinaren kontra 22 eta 22. Ibarluzeak eta Kansekok partidu bakarra daukate jokatutan, eta ura ondo irabazi zuten Muro eta Sant Estebanen kontra 22 eta 11. Honek esan nahi du gaur. Ibarluzeak eta Kansekok nahikoa dutela 12 tanto egitea finalderritarako txartela lortzeko. 12rekin finalderritara eta partidu irabazi duzki finalderritara lehenengo postua eskuratu. Oier Ibarluzea Urretxuarra dugu, gero aurkezpena hemen 5 jotatik egingo badima digute ere. 19 urte ditu, nioen 1,84 zentimetroa, bere atzelari Álvaro Kanseko, jaiotzez Madrildarra nioen, baino Errioxan peloteri egin zaigu, Titin eskolakoa da, honek ere 19 urte. Kontrarioak Gerriko Ordinez izango ditugunak, Unas Ramirez, 18 urteko Bizkaitarra Barrakoldokoa, 1,85 zentimetrorekin, eta bere atzelaria Eneko Beloki Andailarra 20 urterekin 1,85 zentimetro. Lehen gogunean gurekin izan genuen hemen komentarista lanetan Iñaki Lizaso. Aldi berean, Gipuzkoako Pelota Federazioko presidente duguna. Eta esan zigun, joan berzutela Mallorca aldera, pelota partida jokatzera. Eta ez bakarrik joan, partiduak ere jokatu dituzte. Eta zintzo gainera Iñaki Lizasok, jale digut bertan ze pasatu den. Eta egia esan hemendik kuadrilla handia joan da.
bi finalerdi jokatu ziren atzo. Lehenengo partiduan Urmenetak eta Arangunenek irabazten Lizaso eta Bretonen kontra 22-16koaz, bigarrenean Artetzek eta Urruzolak irabazi 22-19koaz Mikel Goñi handia, eraguztidan handia, eta Ortiz Derbinari 22-19koaz, eta gaur olantxe arratsaldeko 7etan segurunik lehixiago esaten zian Iñaki Lizasok, Mallorcako pelotalekua oso berezia dela, ez jokatzeko ez dagoela egindan paletaz daritzen direla, eta ben baino lehenago iluntzen duan, 20 minutu lehenago bai, argikuntza artifizialik ez dute, eta hori dela eta agian jaialdi aurrera egingo dutela. Gaur, oraitxe 7etan bestela, azteko aira, 3 eta 4 postua erabakiko duten partidua. Lizaso eta Ortiz Derbina, Mikel Goñi eta Ortiz Derbina beste handaiaren kontra. Eta gero izango dira, Urmenet eta Aranguren, Artetxe eta Urrozalaren kontra hori ja finalean. Iñaki berak esan digu, lehenengo partida bukatu orduko, bidaliko digula, antzer gertatu den, eta noski, bidatzen baldin badigute, guk kontatuko dizugu bertan izandakoa. Bueno, zuzenketa batekin erro dakat, esan dut zimeno, 3 eta 4 posteren bila joateko, batetik Mikel Goñi eta Ortiz Derbina ditugula, eta bestean Lizaso eta Breton. Esan dut Lizaso eta Ortiz Derbina, Lizaso eta Breton. Eta komentarista lanetarreko etorri zaigun laguna ere, hementxe, badekite Antigora etortzea, ez dela, Antigora etortzea arroza da. Kotxea ustea, eguraldi honarekin oso zaila, eta behin etorrita, kotxez, aparkalekoa bilatzea ere, ez da erreza, eta kosta egiten da, nahiz garaiz etorri, Donostiara, pelotalekura etortzeko, Asier Arteaga, hemen ari da, Patxiko apezetxea, justu nire atzean ikusiko zuen, txapelduna, inedin txapeldunagoa, txapela hundiarekin leti, udamezera xeneguan, irri fartsuar ikusten duzue, eta, larrogeita mozi urte da euskara, eta San Miguel egunean, beteko ditut, larrogeita mozazki urte. Asier Arteaga, Arratxaldeon. Hau, Arratxaldeon. Patxiko zitzekiten egiten, hau da, sasoia dokanak izan. Bai, motel, eta zenbat partidu ikusi otetun, Patxiko, eta bai, ilusio isi du. Eskustuak erremiltakoak, leko lagun batean galarretan. Pixko bai. Egun ari da. Arrakotzen Asier Arteagarekin. Zena partidu ikusi ditu, espezialitate guztietako eta fronte guztietan. Ere garaian Bergaran, Eibarren, Noreinik, Lagertera bai, Zamateotara urte oro. Eta bueno, gaur nahi izan du Antigora, zerantzian badirela zazpigatu zazela honuntza tortzen, Iberia nahiarekin etorri da, zenezke dago nahiaren milioak jokatzen du, gero bainata pezaxeak elite mailako partida. Bueno, Asier, Donostira etortzea arroza dela, baina kotxea guztia eta zela arroza, ez da? Horiek etortzea, aiatzea bai, aparkatzea beste kontu badek. Naiz, bingo txoko guztiak ezagutu, ez da nahiko hori. Ez. Aparkatu du eta puntuala aiatu ez du, hasi guztua. Bueno, partido politak, denak esango dute direla partido politak, beti dagoelako zerbait jokoan. Ibarruzea eta Kanseko ditugu, hemen Gerriko Gorriz, Gerriko Urrinez, Ramirez eta Beloki. Ramirez eta Beloki partido dute jokatutakoa, atarikoa, previa. Irabazik itzuten, 22 eta 20koaz. Hauen kontarioak, Ibarruzeak eta Kansekok jokatutako bakarra irabazita daukate, 22 eta 11. Ez daki favoritori dagoen, baina garbi dagoena da, Ibarruzeak eta Kansekok final horretarako txartela lortzea arroza dutela. Beste 12 tanto eginez matematikoki final horretan daudelako. Eta noski irabazten baldin badute, lehenengo tokia matematikoki eskuratuko dutelako. Nola ikusten duzu, Asier? Bueno, partidu irekia ez, nik usi behar gaurkontan, Ramirezek eta Belokik zer bertxio matekoen, aurrekoan hasiera ikaragarri eman gero partidua bukatu ezinik, itxi ezinik ibilizien, eta, bueno, ikusiko dugu ez, Ibarluzea nik uste pixkat diferentzien markatuko dutela irutzi zain, eta, Protagonistak aurkeztuko dizkigute, epaileak, ekuateoz ditugunak, Gaio Trantxe eta Mikel Txoperena. Eta kanpoan, ez dakit zemalak egongo diren, 50 lagun bai, sartu ezin dutenak, eta asko dira, betiko bezeroak, batzuk hemen auzokoak, beti goten direnak, baina zakina da hemen Asier, edo garriz etortzen zera, edo tokirik ez dago, pena da inbeste jende kanpoan ikuste, baina zer egingo dugu. Bai, jende asko beratu da, eta gero, esan genuna ez, pilotarako oso polita dago, dena itxia dago, leheno jende asko busti egiten zelako,
gaur egun ez da bustitzen, baina horrek ere ekarri du, jende guztiago sartzea eta gaurko kasuan bezala, jende batzuk penatan geratu gara. Bueno, no, Álvaro Canseko, orain aurkeztu duten pelotariari galdetzen nion. Bueno, zeure burua zartzen duzu? Madrildar bezala daukazu zeure burua edo Errioxar bezala eta zenit? Segun eta segiten duen. Irabazten bali modu toki bateko eta galtzen bali modu besteko. Bueno, gauza da, Madrilen jaio zela eta pelotari, bueno, umetan etorri zen ja edo joan zen Errioxara, Logroñara, eran pelota bizitzenean titin, pelota eskolan hasi zen da, han egin da pelotari eta noski nahi duenarentzat Madrildarra, nahi duenarentzat Errioxarra. Guretzat Errioxarra. Bi pelotarien aurkezpena bi urdinen egin dute, gorrien ere bai, orain aber txapa zer erakusten digun, eta gu kontaketarako prest. Atzera bi pixki batekin. Beren apaiak txapa irera. Gorri. Oiarri berluzea eta Álvaro Canseko nintzatu zekea. Lehen gogunean partidu der baten nioen ba, 22 eta 11koaz partidu irabazten zutela. 35 minuteko partidu izan zen eta Ibarruzeak sakari gintatu bat egin zuen eta bezi izan ziren martzera jamesu nagusi. 6 eta 1, 11 eta 2, 13 gerturatu ziren bostan dara, baina bukaeran Ibarruzeak Cansekorentzat 11 datoz garaipena. Eta badoan orkestera, norte baztera, gure kronometroa abian, eta horroiak, sakera Oiarri Berluzea. Atera sakea. Rebote zulo notetik Eneko Belokik motibolea zerantzun. Ezkaraz Ibarluzea eta tanto. Lau pelotak adakein, Xier, tanto, ez zin Unaz Ramirezek pelota jaso. Bai, bizkator Ramirez erdilo harrapatu du, eta Ernei Bili, eta berak itxo dira. Horrezuara, Oiarri Berluzea sakea. Ordo oiar. Ezkerra, autarria mote egin, luzea atera, autarria, ezkerrez jaso Belokik. Canseko, lehen gunean erakustaldia eman zuen, bi besuekin, jader, eskuina bezala ezkerra. Canseko eskuinez. Uztak aipatu dituen, Ibarruzak eta Canseko emerezin aurte dituzte, horriak, eta urdinak, Unaz Ramirezek enazertzi, eta Eneko Beloki, handa indarrak, beratzelariak, hogei. Cansekoren pelotak ala. Belokik eskuinez. Ezker Canseko. Azer pelotak ala. Lauterrik dijo eta rebotera. Boti daudeaz, sartu behar izan du. Eneko Belokik ez hileraban, haze pelotak ala jo du, Javier. Bikaina, egia esan goiko losa, azkeneko losan jodu. Bikaina aprobetxatu zentura guztia, eta gero zabaldu zenera. Tanto ederra. Bikaina. Oiarri Berluzea sakera. Betiko guratuko dizuet, handoin tanto egite bali behin uste barriak, ja, zinera egiten daudela. Hori naketa beste partikutan zepaketzen. Ezkerrez, sake jaso Belokik. Berluzeak ezkerrez luze. Ezkerrez Ramirez. Canseko, lautik, ezkerrez. Seitik Belokik. Canseko, bostek dijetzi. Ezkerrez jaso Ramirezek. Ezkerrez Ibarluzaren pelota kada hona da. Zeian, ez da ondo jarri pelotara, nola la eraman dueneko Belokik. Ezkerrez txokola Ibarluzeak, jaso nolala Ramirezek azera Ibarluzeak eta eraman bolea Belokik. Cansekoren pelotaka da, errebotera doa, ai! Beretzat pena. Errebotera zijoan gainerakoa, baina hortxe, 5. kuadro parean, salira, Cansekoren pelotaka da, bat eta bi. Deinen errez mugitzen duen Canseko. Bi besoekin, Bi besoekin. Eta askotan aurrera intantoak txalotzen ditugu, bere ezkerka hori txalotzeko ez da aurrekoa, eta horrengo ere pena merezitzen. Eta hasiera ondan esango luke, gorriak pixka bat, hasiera besterik ez da, baina hasiera baten entzat gehitxiagote diren erakustu. Eko. Eskuinez Beloki. Canseko ezkerra zabalera. Eskuinez Beloki jaso. Canseko kantzardian, 5. kuadratik ezkerrez. Eskuinez Ramirez. Ezkerrez Ibarluzea. Beloki, ondo, bostetik. Canseko, 5. kuadra normal indutua pelota mentzea. 5. kuadra jaso Belokik. Zabalda moztu Ibarluzeak. Jaso Ramirezek. Ezkerrez bezaginez eman atzera.
ezkerrez, ez zuen xamurra, eraman, ze pelotak aiztoa eraman duen, baina Zabalea guztu barkatu eran Ibarluzeak, eta tanto ederra. Bikaina ederra. 3-batekoa. Tanto polita, Asier. Bai hori, bikain mugitu du, aurrena gantxo eder batekin. Badakigu hemen pelota denbora gehiago ematen duela eta horregatik harrapatu du, hori beste pelota lekutan da beste pelota derekin tanto izango zen. Baina Ramirezek meritu nintzen egon pelota, gero besagaina bikaina, eta azkiren motxian bikain bihurritu. Sake abiar Ibarluzearen zat. Aire zerantzun du Ramirezek. Ibarluzeak, nola la defenditu. Ezkerrez belekik irutarritik. Ezkerrez moztu Zabelda Ibarluzeak. Jaso Ramirezek. Pacheco, bote txarreken dio txokoa. Ezkerrez jaso Ramirezek. Ezkerrez Ibarluzearen pelotak adazera eta atzerak akorrika dijoana beloki. Ezkerrez ereman aukera Ibarluzeak. Bolea Zabalera. Ernegonda Ramirez jaso. Pacheco ere aurrean da, bigarren kuadrotik azeratu. Beloki lauterritik. Pacheco, ikaina pelotaka da. Goiko bosta bilatu eta eman da ia rebotean jarri. Eraman beloki. Ezkoinez Ibarluzea. Bolea Ramirez. Ezkerrez Ibarluzea. Ezkerrez eraman belokik. Ibarluzeak Zabalera, Zabalera guruztatu nahi. Erdian utzi dio, eskura utzi dio Ramirez pelota. Baina honek ez du asmatu jasotzen. Ramirez ekatutako pelotarekin. Markagailuan Asier, 4-1 gorrien zati Ibarluzeak Kantzeko klau. Ramirez belokik bat. Bai, bigu inibilitzeko hor, Ramirez, pelota horrek ez zuen ezerretzen ez ondo jarri eta ez zu behar beste gaitxi gerria. Este egunetan aipatzen dugun bezala, zaudetetokian zaudetela, alase bidali mezua. Eta eskertuko genuke batez ere, nun zaudeten esaten mali guztien, nundik aritzen jarraitzen Antigoko tornea edo gaurko partida bintzat. Eta zer espero duzuen, edo norbait ikustuko duzuen, edo nahi duzuena kombinatzeko, ateak zabale gituzuen. Kantzeko, azte pelotak adazko duelen ere. Ezkerrez beretik eraman. Ibarluzeak irutik. Aurrera egiteko azuen hor. Ramirez, Zabalera. Ibarluzea pelota bila, Laura. Txokan utzi, Ramirezek. Kantzeko ezkerrez iparetako bueno. Ze izan da hau. Bikaina. Atzalari batek ezkerrez jodu biparetakoa. Bai, Ernest zegoen, atzet. Jain, ikusi egin dugu, jokaldia, ikusi egin dio, eta gero zinen ederki dugu. Ederra izan dago, Oinaz behin gotxa firmatzeko modukoa. Bueno, Antigoko pelotalekoak askorentzak gauza honak dena ditu. Beste batzutat, hain honak ez direnak ere baditu. Eta ona duena, atzelariak ere askotan aurrelarien joka egiten dutela, Asier. Eta 3 kuadrotan askotan ikusten ditugula lau pelotariak, eta horrentza bertan ere, Alvaro Kantzeko, pelotaleku 30 metroko baten zuen ekingo, baina hemen bai, pelota bilafan da, bigarren kuadrotik, ezkerrez biparetako aderra jodu, eta beste ikuskizuna daukagula. Eta hori oso polita da, eta jendeak, eta zalegoak ere bai uste dut, eskertzen dituela horreko jokaldiak, batzutan atzelari batzuk gustoko egia ere izaten dute, eta... Bai, normalen egin izan ezin dituzten gauzak, horrein izaten dute aukeran. Hori da, baina tira. 5-1 oso partidua zera ona. Ibarluzea eta Kantzekorena. Eta noski, Ramirez eta Belokik galduko balute ere ez da ezertxere pasatzen. Urrengo partidan Murua eta Sant Estebanen kontra, ura irabazten duenak gaur galduko balute izango dutelako final erterako txartela. Biparetako Zabalera Ramirezek jaso Ibarluzeak. Ezkerrez Belokik. Álvarez. Bolea Ramirez. Ezkerrez Ibarluzea. Belokiren pelotaka da. Kantzeko. Zeitik. Beloki lauteretik. Kantzeko. Lehenko gunean asko gustatu zidan, Asier. Eta gero ere momentuz partida zio, baina ez dakit, zeitanto bakarrik gustatu dira. Baina asko gustatzen ari zeta Errioxarra. Ibarluzeak atze jarritako pelota bolea zezen eraman. Belokik Ibarluzeari apuntatzen dioguntando, baina asko gustatzen dira pelotaria. Eta asko entzuna nuen Kantzeko, baina zuzenean ikusi gabean nuen, eta gaur lehenengo bat ikusten dudala, eta egia esan niri asko gustatzen ari zait, bi esku oso libre jokatzen du, postura bikaina ditu, ezker eskubi, eta uste bikote gorri hau kontutan hartzeko bikote izan da, zematzerik gero. Lehenko gunean atzelari izateko 5 tanto egin zituen, egia da pelotare galdu zituela. Gaur momentuz 2 tanto egin ditu, baina zako batere gaizki. Atzelari baten zate, segita badagoenean 2 tanto eginak izatea. Adurekoa. Atzera Ramirezek, Kantzeko akabo ere eraman. Bolea Ramirez. Ezkerrez Ibarluzea txokoan moztu. Ramirezek jaso.
Kanseko lauteretik. Eskuinez beloki ondo, ezkerrema joateko bat, izte bat pelota. Bosteretik Kanseko. Beloki. Kanseko. Gorputza bat ere behartu gabe gainera zer rezibitzen ingentzaren, zier. Errez gozatzen du, esku gozoa du. Ibarluzeak atzeratu arrimatu pelota, ezkerrez belokik atera. Kanseko. Golea zeraman Ramirezek. Ibarluzeak etxekoan, tanto. Usteke ben harrapatu du kontrarioa. Unar Ramirezek zabalera jokatuko ziolakoan. Usteke ben harrapatu du Oierrek, txokoan pelota utziz eta zazpigarna, zazpieta bat. Eta Ibarluze bere ere partidu serio eta sutxukuna egiten, bere jokamoldare horixe da. Nik askotan falta motatzen diot agresibitate puntutxoa gehiago, badakielako eta aire joko usuna duelako, eta bizka bat askotan ditzait segurolegi edo botera gehiago jokatzeko du inuitzen zait, baina gaurko honetan ere bai gauzako serio ginez eta zentzuz dukatu. Goiarri Berluzeak esakez egindako estreineko tantoa. Ezkarrez belokin erantzuna gora joan da eta markagailuan 8 eta bat. Benetako zuloa. Bai, alde handia da, eta gero jokoan ikusten duguna, esan dugu, atzean Kanseko partidu handi bat egiten, dominatzen eta aurren Ramirez ezinean. Bere armarik nagusin ere bolea da, eta boleaz frontonetan zaila da mina egitea eta ezkerra bati aia gutxiago, eta zulorik aurkutu ezinean, eta Ibarluzea gaztako zutxuko egiten. Ibarluzearen gantxa zabalera, eraman Ramirezek eta berak tejadekin, biparetako orain jai pena. Zailena zen zabaleko pelotari jasotzea, orain ematen zuen ez zuela, zertxo ere pelota horrek, baina ezkerrez biparetako bat arriskatu du, eta Ramirezek galdu duen bigarren pelotarekin behatzita bat. Aukera gutxi izaten nahi eta izaten horietan asmatu beharra du, eta presio horrek bau. Hemengoan ongi, zabalean behartu du, bigarrengoan utxu. Hemen Errioxarra dakago partidu honetan, gero bidazkago, bat arrolaria Jorge Fernández Maiarkoa. Eta bestea, Carmelo Loza, bainezkoa, baina Garriote Ogiakoa, laster alperen ezonetara jarriko dena eta degut egingo duen. Eta orain bolea zerantzun bikaina belokik sakari, eta tantoa, urdinen aldea espartiko bat ez. Bai, aipatu dut bere armarik nagusina bolea. No, Ramirezena, beloki izan dut Ramirezen bolea izan da, Ramirezek egindako tanto. Baren gainean. Bi eta bederetzi. Kanpoan sartu ezin da gelditu diren pelotariak, pelotazaleak, gora du, 50 lagun oraindik kanpoan, ikusterik dagoena ikusiz. Ikaina pelotaka da belokik. Kansekok, segarreko atotik ezkerrez. Pelotaka da joden. Zabaletik belokik. Larriten paseo kantxa, zutikako esaltzen denen bezala. Bai. Garai baten. Gar frontel, ondiek aipatzen ditugu, Bilbokoa eta Iriñako arena, baina nik oso gogoan daukat gordutare bai, ordungo enpresetako laburpena, Atanorako, ordungo anuetarako, nola banatzen ziren 2.985 sarrera. Zutik 1.000 bat bai, hori da, Atanon bere garaian sartzen zen kopurua. Eta norbaitek dudadik baldima dauka, erakutsiko diot, nola egiten zemanak eta peletari zenbat, enpresabatzak zenbat zutik, zenbat eserita, ondo goreta hori. Nigoa dudana da, txikitan finalak eta ikusten dutena, girukorena eta imarrenak eta kantxan, ez egit, lau bost bat fila egoten ziren, alkia jarririk. Berez, 1.000 bat sartuko dira eta nuen, ez egit, ez dute daukatan emitxek gordeta. 1.000 bat esango dira. Eta 2.000 lauren sartu dira, 600 bat sartu dituzte, zutiko. Gero orduan egia da, eserlekoak dena jarrean zirela, ez da orain ja segurtasunagatik 12 eserlekuz baino orlokoaren bat utzi behar duzula pasabide bat, baina orduan ez, orduan zienen 3 lagun segidan eta venga. Aurrera. Orain Ramirezek galdu duen pelota. Eta 11 eta 3. Beste batekin, seguro dute final erdidarako txartela, Ibarluzeak eta Kanseko. Ibarluzeak aterazak arreboteko zelo ondatik, esko binez, gora! Final erditarako txartela Ibarluzeak Kansekorentzat. 12 eta 3. Zakerekin bigarrena. Lehengo gunean oso eroso irabazizuten, gaur ezakik irabaziko duten, baina orduan bezalatzea oso eroso dizbaz, etxer. Da, ikirok ustean irabaziko.
Ezkerrez esake Ibarluzea. Ezkerrez erantzun Beloki. Keino Ibarluzea. Kansekoren pelotaka da. Ezkerrez Beloki. Ibarluzea Keino. Kansekok ezkerrez. Ramirez. Eskuiniz Ibarluzea. Lauteretik Beloki. Kansekok txekora. Ramirez jaso. Kanseko lauteretik gora. Kanseko galdu duen bigarren pelota. 4-12. Aiz da konformatu jarraitzarekin, una jartzarekin, enbutera jonda, soltatzera jonda, dominatzera pasen nahian, eta gora gozien. Euren sakera aprotxatzen duten, pelotari aldatu dute. Bat, Ramirez guztu. Garai bateko kazetari historiko bat ere badoko gomentzeko ere parean, Jon Treba urteetan pelota zidatzi zuena. Aziz ere diario askon profesionalak dena segita afizioetak erosko eta esaten zian, jo, zirak eta zorretan etorren hau da, tokirik gabe. Ba hori. Urrak, honek egin dut entzule, edo ikusle, etorni baldin mazue torneora, garaiz etortzak omeniz izue. Eta hemen Beloki galdu duen pelotarekin 13-4. Alde handia dago, bakarri markan gaioan, jokoan ere bai ze. Ez da utxekite askoko partidua, eta korrien dominia bat, erabaketze ditu tanto gehiago. Ibarluzea, Bolea Ramirez txakoan, Kansekok, edarki atzeratu, botea boskarrian egin, ezkerrez Belokik eraman. Ibarluzeak, begira, frontizak eta ezkerpaetak bat egiten tokian txostegin, eta zabera atera, eta hori arropatuko zuenik etzegoen. Ez du tanto bat, 14-4. Txosteia beti ezkerparetetan lurarekin ikusten den, baina kasunetan ezkerparete da frontiziarekin ikusten da. Eta egin nahi eta hortara joan den, aukera hortarako ederatzen, iparetan jotzeko, gainera oso egiten du. Baina alateratzen eta tanto egiten. Oso bizko erdiak dugu partidua, 15 minutun 18 tanto. Ez da txarra telebizaren zadea, zer, tanto bukatu orduko ja segidan dokazu bestea, orain, bueno, atxeen hartu beharra lima dute, hiltzen egin. Baina bestela hemen dena segidan dijoa. Antigo gerosi hori duzu polita, ez? Jendearen uste horregatik zela hainbeste, zelatik karreri jartzeko sakerako kasi egiten lekuri, beraz, tanto amaitzen da eta seguten todo ja urrengo sakeri egiteko presta. Bueno, lau pelotari ditu, hemen utxartean. Bada, arau bat idatzita ez dagoena, baina araua da, eta beti errespetatzen dena gaurrez. Beti esaten da, gerrikoz gorriz dauden pelotariak frontizetik gertuen duten esarlokoa behar dutela. Eta urdinak bestean. Eta batez ere botilleroarekin daudenean, buruko partidutan, botilleroak izaten duda, nun jarri behar eta ez. Gorriarekin dagoena, beti frontizetik gertuen. Bai, belarretik tira barko dugu. Hemen ez dira horrela xeri, baina idatzia dagoen arau hori edo ez, baina hala izaten. Kanta jokoan. Ramirezek ezkerrez. Lauteretik Kanseko. Belokik. Kanseko bostetik. Bolea Ramirezek. Hasi Ibarluzeak. Belokik ezin. 15. Eta lau. Bueno, baseratik dugu da zier zula hondia. Bieta bat egon dira, baina gero ja, bederatzita bat, 10 eta 2, 12 eta 3, edaina 5, lau. Bai, lehentatotik bieta batean aipatu dugu. Egituan hasi dira, beste abiadura bat, beste kalitate bateak usten, eta orain gozintzat, horrela izan da patela. Ibarluzearen sakean, ezkerrez Belokik erantzun. Kansekok. Eskuinez jaso Ramirezek. Ezkerrez Ibarluzeak atzera. Beloki. Ibarluzeak txokora utx. Nik uste duda izan duela horrena. Sartuko nauk ez na sartuko, eta ja sartu denean zuzenen bera bota du. Ibarluzeak alduten bigarren pelota eta markagailuan 5 eta 15. Oso arraro, eta herria txiki egin duen egin oso sartu eta azkenean. Pelota aldatu dute, zer iruditzen materiala, Asier? Orain arte asko uste zait, iruditzen zait hotxa bikaina duela, eta gero lurrean ere ez dela ez bizitxoa, ez nutelegia, errebote bat ikusi dugu, Kansekorena, baina ailegatzeko eman egin martzaio, eta gero eskertu, esan duena, hotxa atletik eskertu, eta zentuak emaitzeko barian ere
Pelota honak iruditzen dut. Canseko galdu duen 3. pelota. 6-15 markagailuan. Berriro gogoratuko dugu. Ibarluzeak eta Canseko 12 tanto egitea nahikoa zutela finalari sortzeko egina dituzte, maku gainera, 15 dituzte, eta hori finalari daude. Baldin eta 22 egiten baldin badute, bere multzoko lehenengo tokiarek egin. Ezkerrez, airez eraman Ibarluzeak. Atzeratu Ramirezek. Canseko ez du ondoko. Ramirezek moztu zabalean ederra. Ona Ramirez, 18 urteko Barakaldoarrak. Bikain zabalean dejada eta tanto. 7-15. Sakea Ramirez entzat. Orda unas. Eta egin aterrian, sake atera. Canseko bosterritik. Bostetik ezkerrez. Belotik. Eskuinez jaso Ramirezek. Canseko. Lauterritik beloki. Ibarluzeak keinu eta utzi. Cansekoren pelotak da bikaina da. Bostean bote egin. Zeiti belokik eraman. Ibarluzeak aukera zabalera estu asko ireki. Txokora Ramirezek. Jaso Ibarluzeak. Ezkerrez. Ramirezek zabalera. Cansekok. Ramirez. Canseko lautik bikaina pelotaka da. Zeiti beloki. Cansekok ezkerrez. Txokoan, Ibarluzeak moztu, jaso Ramirezek, Cansekok, txokoan, Ezkerra Ramirez, boleaz Canseko, Ezkerra Ramirez, bi gorria joan dira pelotaren bila, ia biak atiberian sartu dute eskua, ia biak ere jo dute pelota, baina azkenean Ibarluzearen pelota Ezkerrez txokora eta honen tanto. Hemen dako errepikapena. Nola biak joaten dire? Ez dago, Ia bien artean. Nahitasitaren ez dago duzteri. 16-7. Txaka, oier Ibarluzea, 19 urteko urritxo bararentzak. Horda oier. Txaka atera, boleaz utx Ramirezek. Zazpi, Ibarluzeak txakari esker lortu hori 3. tanto. Horda oier. Golea zeraman Ramirezek. Ibarluzeak ezkerrez. Ramirezek golea txokora. Ezkerrez jaso. Ibarluzeak eta beste utxekite bat Ramirezek hau ere ezkerrez galdu duen pelota. Asko iraia, xierren 18-7. Eta gehiago ezinaren lanak. Aukera gutxi, markagailuan aldea ikaragarria, eta nahi. Batzuk. Pau Poner, Ramírez y Canseko. Ramírez juega para Nájera en el Campeonato de España de Clubs y Canseko es riojano. Zan dugu, jaiotzez Madrildarra dela, Canseko, baina guk ere Errioxa hartzat ematen dugula. Urte terri zituenean, ala jontzelako Errioxara. Oier Ibarluzea anda en buen momento del juego en la mezqueta venció a Ramírez 22-6 y a Arcaiz Muga 22-2. Mañana juega también la final del torneo de Inchar de Zizurkil contra Joanes Zistau. Ezuak bidaren egalien aitezue, holaxe. Gu ez gera sartuko nongoa den talako kontuekin. Pilotari galdetu diet. Hori berak jakingo du eta berak... Nola? Berak jakingo duela eta berak... Ja. Gainonek zaudena bai Errioxarra dela bai. Jaio Madriden egin zen, baina jaurtu terdizutuenean joan zen Errioxara eta gero hortik aurrera bakoitzaren zat berak esan dian bezala segun eta egiten dudan toki bateko naiz edo besteko. Zaka Ibarluzea, 18-7. Bai, 18-7. Canseko. Zeiteritik eraman Beloki. Canseko katzera. Errebotonetik ezkarraz Belokik eraman. Ibarluzeak ezkarraz diparetakoa. Jaso Ramirezek.
Ibarluzeak ezkerrez atzeratu. Tanto. Ez da pelota hortara ondo jarri Beloki. Ibarluzeari apuntatzen diogun beste onda da eta partiduko 19. 19 eta 7. Ibarluzeak sakea, tanto bukatzen duenean, Antigoko tabernetako bezerak agortuko ditugu. Sake atera dugu, Ibarluzeak bolea zerantzun Ramirezek. Ibarluzearen pelotak adatzera, bolea zeraman Belotik. Kanseko tratakada bikaina berriro ere, ai, gora. Galdu duen laugarren pelota da, markagailuan, 8. urdinentzat, eta niobena, Hemen pelotaleko babesle batzu baditugu, Antigoko aldizkarian ere bai, baina seguru tabernagoetan partidak ikusten daudela, zaleak. Tarika tabernan, Olio zen, Antigoko bodegoian, Malandrinon, Aspaldiko, Urgain, Teresatxo, Bendaberri, taberneri eta berton zaudeten bezeroei, agur bero bat. Kanseko kostetik. Ezkerre Zabalda Ramirezek, Jose Ibarluzeak, luze jokatu Ramirezek, berriro bigorria joan dira pelotaren bila, ez dira hor elkarrekin ondo konpondu, eta azkenean Kanseko gora boda du, eta urdinentzat partiduko 9. Bai, Mikel Jiriki izan da, Ramirezen... Zaiko egin du Ibarluzea pelotari harrapatzea. Meritu diko pelotari. Beldur ez tira dugu peta gora. 9 eta 9. Inorketa hasi zaigula, 25 minutu. Unas Ramirez, Barakaldoko 18 urteko aurrelaria sakera. Ibarluzeak erantzun. Gain berak zotaman jaso. Elokik, laukik. Ibarluzeak antza erdian hirugarren daudetik ez dugu zatu pelota. Eloki lauteritik atzeratu. Kanseko. Ederra pelotak adoren eskuinarekin bezala ezkerarekin ze ondoko zatzen duen. Ibarluzea Zabalera. Ramirez jaso. Ezkerrez Kanseko. Zekoan arroegi utzi du Ramirezek. Ibarluzeak atzeratu. Ezkerrez Beloki. Ibarluzeak keinu. Álvaro Kanseko atzeratu. Zabalean hemen gaur pareta dator. Hala. Eta Beloki goiko txapara. 20 eta 9. Eta esango dute momentuz galtzen ari direnei Ramirez eta Belokiri berdin zaiela zer emaitzarekin, baldin eta galtzen baldin baute zer emaitzarekin galdu. Urrengoa, Muro eta Santestobaren kontrakoa, ura irabazten duenak, lortuko denelako finaleriterako txartela, tanteoari begiratu gabe. Eta ematen du, baiez, irabaziko dutela, 21 eta 9 eta azkeneko tantoa, sakeaz partidu laugarrena Ibarluzeak egin berri duelako. Zier. Bai, oso nagusi, hasieratik nemairera eta orain. Ezker handi direktean, ere izango da zer. Jendearen txalo artean, Oiarri Ibarluzearen zazekea. Ezkerrez airez erantzun Ramirezek, orain berak bota dejada, baina txapara. Eta bukatu da partida 22 eta 9. Era celebrean, zalantza izan duelako. Ramirez berak ona otezen pelota, ez otezen ona, gauza da bukatu dela. 27 minutuko leia, denetik izan dute gorriak, tanto onak asko. Kanseko partidua zeren egin ditu 2 tanto eder, gero galdu 5 pelota galdu ditu. Eta agian, Ibarluzea emango dugu partiduko regularrena. Egindakoak sakearekin 4, jokoan 7 gehiago, guztira 11. 3 pelota galdu ditu, eta emaitza honekin, 2 partidu irabaziz, zuzenean multzoko laneko toki eskuratzen dute, eta Ramirezek eta Belokik gaurkoa galdu dute, gurengoa irabazi behar final direktara joateko. Zier, niobena, Ibarluzea lautoteko nena? Nik uste baiet. Igual diztirari gehiena Kanseko erakutsi bere peloteka da horiekin, baina esango nuke notariko nena gaur Ibarluzean merezi duela, egin partidagatik, erregularena bere izan da, partidu serioa. Eta urdinentzat, orain beste aukera bat, final laurden klasiko bat, irabazten duna final direktara eta galtzen duna etxera. Bueno, Asier, zuk hartu azedena, lasai hartu gauzak, eta ni protagonista Emilianoa irabazleak agurtuko ditut, bai Oiarri Ibarluzea eta bai Álvaro Kanseko, eta galtzaileekin esanakoa. Oraindik badute aukera, garko galtzaileak eta lehengo guneko galtzaileak, Murok eta Santestebanek
finalarietako txartela lortzeko horretarako noski derrigorrez horrengo partida irabazia erretu. Orantze arte, ea zekotatzen diguten protagonista. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Enhorabuena, Álvaro. Muchas gracias. La primera parte perfecta, luego la segunda parte ha fallado un poco, pero contentísimo, me imagino, con el partido, sobre todo porque habéis ganado. Os valían 12 tantos para clasificaros para las semifinales, pero ya está hecho. Sí, bueno, a ver, contentos por haber ganado, sí que es verdad que hay un poco más incómodo, se anota más en la segunda parte, también un poco falta de ritmo, no ha habido mucho tanto peloteado, pero bien, contento por haber ganado, buenas sensaciones. Pero la primera parte la habéis visto con la zurda que con la derecha, había pelotazos despegados. Sí, la primera parte algo más cómodo, también es verdad que estaba más fresco y al final el calor, pues según avanza el partido, pasa factura. En 2 paredes del choco, perfecto. Sí, hombre, he visto el hueco y me he tirado y ha habido suerte que ha entrado, así que bien. Además son jugadas que normalmente no las podéis hacer los zagueros, pero en este frontón sí se puede. Bueno, normalmente el frontón más largo es raro la pelota que cogemos dentro del 3 y aquí que sí que te toca bajar más a defender, tienes esa opción. Bueno, de 2 partidos, los 2 partidos cómodos. La primera ganasteis 28-11, hoy también un triunfo cómodo. Se espera mucho de vosotros en este torneo. Bueno, al final cada partido es un mundo, ya sabes, igual llega a semifinales y nos toca a nosotros los que nos quedemos en 11, así que mejor no hablar pronto, hablar en el campo y a seguir jugando. A la hora de hacer la presentación decía Álvaro Canseco, nació en Madrid, cuando tenía 1 año, 2 años vino a Logroño, y luego en los comentarios que nos hace la gente uno decía, Álvaro Canseco es de Logroño. A ver, sí que nací en Madrid, pero sí que es verdad que con 1 o 2 años ya me vine a Logroño y desde entonces he estado allí viviendo. Pero me decías que según lo que hicieras en el partido, o eras riojano o eras madrileño. Hombre. ¿Hay que eres riojano o...? Hoy yo creo que me querrán los dos. Cuando gano me quieren los dos, cuando pierdo igual no me quiere ninguno. Enhorabuena. Gracias. Oier, horretxorra, pentsatzen dut bere gustua izango dela partidarekin. Oier, zorionak. Eskerrik asko. Begiratu kamerari hor urretxo aldean izango duzu, lagunak eta familiekoak eta dengo dira begira, ezta? Bai. Esan diate ikusi gozutela gaurko partidare eta seguro horren goiela. Bueno, partido zera esatera noa, erabaki horre izan dela, ezta, behin, beratzita bat jartzen duzunean markagailuan, bueltak ikusten ditugu, baina oso zaila zen eta gero asko zaderak gehiago izan zerate toki guztietan. Zu aurrean, Álvaro batzean, gehiago izan zerate. Bai, baganekin ez hasiera beti bezala oso garrantzitsua eta horrek erabaki du partioan nik uste. Oso ondo sartu gara partidon, eta gero egia esan bukaeran gehiago kostau zaigu ez, nahi bereziki berokin da gehiago kostau zaigu bukaera alden, baina bueno, nik uste partio hona egin deula eta... Zera, oiar egin dituzen bi partidekin, lehenengo 22 eta 11, gaur 22 eta 9 ematen du ez daukazuela kontrariorik. Bueno, bai, kontrario keukiko ditugu seguro, eta gero semifinaletan eta gero partio oso erabaki gorrak die eta seguro oso gorrak izango dira. Bikote polita osatzen duzu, Bai, egia esan oso guztua jokatzen nik behakin ez. Eta asko jotzeo, fai hau oso gutxi eta nik uste pareja politia osatzeula, bai. Final erditan zaude, ez da ekipese torneore baten nuntza biltzen, ez egiten eritzeran, edo... Bai, bihar justo zizurkien finala auket, gauen, lauterdikoa, Joanes Estaun kontra. Eta bestela, amezketan finalen hau, 24 eta abuztua nahiko beteta. Amandoz oso bidenetik. Eskerrik asko Aier, suerte zizurki jau, suerte amezketan, eta hemen final horretan ikusiko gara. Bai, eskerrik asko. Bueno, hauxe lehenengo partidak eman diguna,
guk ere atzen txiki bat hartuko dugu, eta hemen ari gira berotzen, gero elite mailan jokatuko duten pelotariak. Bi herrio zerra ditugu, Fernandez, Jorge, Fuenmaiorkoa, Herriko Gorriz aurrelaria, eta Carmelo Loza, Baños de Río Tobiakoa, Laster edo Azaroan okerzpaldi manago, debut egingo duena. Fernandezekin Sotil, Betelukoa, bere atzelaria, eta apesetxea izango du Lozak aurrelaria. Apesetxea Goizuetarra, eta Goizuetetik ez dakit zemalago, baina gaur ere kuadrilla handia dudarik ez dago etorri dela, eta leheno partidua zen agurtzen dituen hemen apesetxea, ez nazatera zarrak orain izazoko bai daude, Patxikuk 86 urte dauzka, eta bere anaiak 91. Bere anaia, apesetxea pelotariaren aitona, eta Patxiku pelotaria ez, baina zalea beste inor baino gehiago. Eta askotan, telebizan ikusiko zenuten, neguan bezala segudan, orain bezala txapela handia soinean duela, gaur hemen ditugu atzekaldean, eta pozten naiz, hauek ere animatu izatea, Antiagora, zuek telebiztan, hauek hemen txuztenean, partida ikustera. Orain txerte. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak.
Bueno, ematen du gauk la mikrofona berriz. Esango ditut zeintzuk bien atea bien zenbaki. Diré cuáles son los números que han salido. Nahizinen, Ongi etorriak berriro Antigoko torneo ontara. Berero 77. edizioan, lehenengo partiduak eman beharrekoak eman ditu, kontatu beharrekoak ere lehenengo partiden inguruan kontatu ditugu. Badazpada norbait, berandu torri baldin bada, gogoratuko dut Oierri Barluzeak eta Álvaro Kanseko irabazi dutela, 22 eta 9 Zunas Ramirez eta Aneko Belokiren kontra, eta emaitza honekin ere multzoko lehenengo toki askuratu dutela, gautako 2 partidak irabaziz. Eta galdutakoak, oraindik badute finalean sartzeko aukera. Galtzailei partidu gailtzen zaie. Ramirezek eta Belokik gaurkoa 9 galdu dute, Muruak eta Santestebanek berea 11 galdu zuten, eta horrek esan nahi du, datorren astean, Muru eta Santesteban, Ramirez eta Belokiren kontra jokatuko dela, eta partidu hortako garaileak, kanteari begiratuko du, horrek lortuko duela final erditarako txartela. Eta orain, astera da honetan, ere polita zatzena. Ferrandez eta Sotilek gautako bakarra irabazi duten. Zubizarro eta Landaren kontra, 22 eta 9. Honek esan nahi du, Ferrandezek eta Sotilek gaur 20 egiten baldin dituzte, hauek ere final erditan duela. Eta noski, irabazten baldin badute, multzoko lehenengo toki askuratu. Eta APCTak eta Lozak lehenengo dute, eta hauek oraindik noski badute aukera gaur eta urrengoan. APCTak eta Lozak torneoan izan zuten, atariko bat egikuren eta erortzen kontra jokatu zutena, asko dira galdezka baino, nolatan jokatu zuten hori atarikoa? Bueno, galdera hori edozein tokitan, edozein mailatan gertatzen da, bai profesionetan, bai beste torneoetan, nolatan utzi dute ez dakit zein pelotari buruz-burukoan prebia jokatu izelo. Bueno, kontu horiek diot, beti daudenak izaten direla, eta merere antolakuntzak badu, kriterioa duen jendea, eta horien erabakiz, atariko bat jokatu behar izan zuten, APCTak eta Lozak, eta arrakustali amazuten egera. 22 eta 6 eguren eta erortzi irabaziz. Eguren eta erortzi irabaziz. Pelotarien aurkezpena lastar egingo dute, eta gara aukera dagoen hemen atzean ditugun lagunak enfokatzeko. Nire atzean justu atxiko APCTa, zekit ikusteri badagoen. Talla esaten diate, eta Iñata APCTaren aitona, Juancho, batak 91 urte, bestea 67, egila meteko dituenak, lastar, ez da partidan zehar hartuan izango dituzte gure kamerak, gaur ia horrezko konbidatu ditugunak, bat orantxe hartuko dutena, zer dira, nire atzean. Atxikur, goizuetarrak agurtzeko, hor, kameran, kameran goizuetarrak, zai iruzurot agurtzeko. Pelotaria kantzara, epaien esanetara, Borja Fernández, 23 urteko Fuenmayortarra, 1,74 zentimetrorekin. Julen Sotil, atzelaria bedelukoa, 19 urte, 1,86 eta Garriko Ordinez, Beñata APCTA,
Goizuetarra 20 urte, 1,75 zentimetrorekin, Asperen esanetara entrenatzen ari dena. Eta Carmelo Loza, Riosarra, Bainosekoa, honek ja laster debut egingo duena profesional mundu urtan azaroan. Bueno, Sotilekin ere, beste enbiet izenekin, horre betelu hondekoak esate, ezak ezan sotil deketa. Bueno, saietuko naiz, sotil ezaten, baina barkatuko jazue, sotil ateratzen baldin mazai. Baina eta pezetxe arkeztu dute, Gerriko gorrita den biak ere bai, eta Carmelo Loza. Epaiak pelotariak agurtu. Baino Berriota biako pelotari handi bat genuen. Barberito, Berriota lehena. Ardako klubak beri izena dara. Buru txapeldun izan dekoa. Babesleen kartelak ere erretiratzen. Eta neurketari bere alekin izan. Prest, gure kronometroa martxan jartzeko. Lehenengo partida egizan nahiko bizkor joan zaigu. 27 minutan errenditu dira lau pelotariak eta hemen sakerako prest Jorge Fernández. Hor da Jorge. Hartua baina, botekin zabalean, eta gurtzotua, Berretxeak erantzun, Fernández, Berretxeak ezkerra zot majozu. Sotil. Eskuinez, Loza. Sotil. Ezkerra Loza. Ekelo harrak, eskuinez oso ondo. Lozak ezkerra zeraman. Fernández. Ezkerra Lozak ezin. Bai. Bueno, txapazkean ikusi dut, baina aurrera eta gire izan. Gerazken da, Fernándezek mozuz egin dutanta bat eta huts. Bai, larri gainean izan eta gero bikainan ditu abila da, horrelako txapaldetan. Herri izara. Hala ikusten zu partidua zeratik, ze espero ez ziar. Bueno, apurtxo bat favoritu zegoenoko dune, baina partidu irekia. Nik uste lanak oso egin marko dituzela Fernández eta Sotilera zera. Fernández txokan moztu, tanto. Ondo Jorge. Asko balio den tanta. Bueno, eta apezitxeak eta Loza. Irabazten baldin badute, irabaziko balute, denek dute horreta egiteko aukera, eta Fernández eta Sotilek irabaziko balute, horiek final erditara eta gero beste postua, multo hontan Zubizarra eta Talanda dira, Zubizarretak eta Landak, apezitxea Lozaren kontrakoan, erabakiko lukete. Baina, diot, hasi baino zela egin partidu bat, kontu egiten ez sartzea hobe dugula. Sotilek atzean jarritakoa Lozak eraman. Sotilek atzera. Boleaz, ondo Loza. Fernández. Loza. Sotil. Arrimatu pelota. Ezkerra Lozak ondo atera. Fernandezen bolea, arroegia. Apesetxeak irutik. Seian Sotil. Ezkerrez Fernández. Apesetxeak arro. Moztu Fernándezek. Apesetxeak jaso Ezkerrez. Ezkerrez txokan Fernándezek aukera Apesetxeak. Ezkerka da bikaina, errebotera da pelota. Erreboteatuz, eraman Sotilek. Apesetxea luze. Sotil Ezkerrez. Beste aukera Apesetxeak botera orain. Joz hartako atzera. Betelo harrak ezkerra girez eraman. Goizuetarrak atzeratu. Betelo harrak eraman. Aukera orain, Lozak, Airez, Sotil, Ezkerrez Apesetxea haze pelotaka da. Sotilek Airez eraman, Ezkerrez Loza, pelotaka da bikaina. Ari dira bat Sotil behartzen, Bai. Hauek ez daude barkatzeko Asier. Ez, lanera egote dira. Tabarela Fernándezek, moztu, begira, aurrera jo jala zen
Loza berea egin dut, eta gero ez dira ondo konbondo hor apesetxea eta Loza apesetxea diepun batuko diote galdu zalpelota 3-3. Momentu gorrien zat ezin lasera hobea. Tanto bikaina jogatu dute, azkenen zortaz egindako tantoa. 3-3. Erran dezakena. Horra Jorge. Zabalean bote egin. Seitik ezkerren Loza. Zabalela moztu Fernandezek. Apesetxeak bildu ezkerrez Hernández. Loza kosteritik. Ezkerrezotik Zabalera. Lozak. Ezkerrezotik. Apesetxea pelota bila irutorrira. Ezkerrez. Bikain meinat. Zutile jaso. Apesetxeak botera. Hartako atzera pelota. Errobotetik hartu da. Zotilek ezkerrez eraman. Apesetxea beste aukera bat. Keinu ekin da utzi Lozari. Hone jetxi. Bigarren motean. Meritoa Lozarena. Bi urdinak elkar oso ondo hartu dute. Eta 1-3 hasier. Eta hasiera ikarare bizi eta ikarare polita, posibleen antena. Uste publikoarek eskartu duela hasiera, oso sartu ikusten. Zakea baina eta bezetxe. 20 urteko bizitarra. Zaiztero guztutako festak. Bihar. Bere idieten bezala fiesta. Festak. Egin festa, baina urtzako bizitan fiesta dira. Lozaren pelota kada errebotera, txoste ginen, azetantoa. Zata, bikaina mandio. Zaila da, botarik egin gabe pelota errebotean sartzea. Gutxitan. Bai. Errepikapen hemen daukago. Bikain, neurri bikain hartu. Eta ez bizarro da bizia denik, Martio horra izteko. Apesetxea. Zake atera. Zotamano zerantzuna Fernandezek. Ezkerre Loza. Zotin. Ezkerre mala pelota. Lozak ezkerrez. Zotin gozkerria. Ezkerrez Hernández. Errebote ondoa Loza. Hernández. Apesetxearen pelota gauza badela, Fernandezen bolea. Lozak irutik. Zotin. Loztu Fernandezek, Apesetxea jaso, Fernandezen aukera. Ezkerrez inartzu eman. Apesetxea ze pelota eraman duen. Apesetxea azelari dago. Bolea zau ere bai goizutarrak. Zotin ezkerrez. Apesetxeak atzeratu pelota. Pelotari bakitza bere tokira. Loza atzera, Apesetxea aurrera. Loza lautik. Zotamanoz Zotin. Lauaren kuadrotik Zabalda atzera Lozaren pelotak da. Zotilek eraman Apesetxeak aukera txokoan. Tanto! Azte tanto. Ederra baina. Xala biteko gogateratzen zait. Azte tanto, bikaina gogateratzen. Eta baina hartu esango nuke, kalitate handiko partidu ikusten gara. Laurak oso ondo, oso sartuta, oso bizi gokatu, zentzuz. Asier, 6 tantoetatik heldutako bakarra, Eta oso egin da. Eta azkar bizi jokatu bat. Eta galdutako hori ere, erditrapa egin delako, eta bat, baina oso ongi laurak. Zazpien minutan, 6 tanto eder ikusi ditugu. Marka joan iruna, neurketako lehenengo berdingeta. Fernandez golea, zerantzun zekea Zabalera. Egin du Apesetxeak, Fernandez jaso. Ezkerrez Lozak, Zotamanoz ahi. Fernandez hartu da pelota hortara, Zotamanoz, baina galdu egin du. Eta urdinak lehenengo aldiz markela joan arte jarri dira, Asier, 4-3. Zakea, bainat Apesetxearen zat. Hor da bainat. Zakea atera, boleaz Fernandezek antzun. Lozaren pelotaka da. Zotin gozteritik, goian baino barruan. Lozak atzeratu, Zotilek eraban, Apesetxea Zabalean. Zartu berria atzera pelota arrimatuz, airez ezin Zotilek eraman. Eta Apesetxeak egindako beste tanto bat. 5-3. 5 utxeko partziala, Asier. 3 gutxik galtzen hasi, eta irabazten 2 tanto. 5-3. Bai, eta Apesetxearen asko gustatzen dena da, nahiz eta aurrean pelotari oso abila izan, eta ez da maitzen dakien, lanean ere badakiela. Eta gaur uste esango nuke tanto hori gehienak atzen egin dituela. Eta
eta benetan bizi usatzen dela pelota. APSaren sakea bolea Fernández. Ezkerrez Rozaren pelota kadona da, Sotile justu eraman. APSea bote iruti zartako atzera arrimatuz, Sotilek eraman, APSea beste aukera bat bigarren kuadrotik atzeratuz. Sotilek ezkerrez airez. Eskuinez jetxi Lozak. Aso Fernándezek. Rozaren pelota kadona da. Sotilek eraman. Ezkerrez APSearek beste pelota kadona. Eta Sotil anitako dago, aire ezkerrez asko. Eskuinez bezala ezkerrez jotzen ari den hau ere eskuinez. Abeltza pelota gozez, lautarira pelota bila. Gaurrak lanioak daude. Fernández Zabalera. Kaso APSea. Sotilek ezkerrez. Zabalera mitziatzean. Lozak. Fernández gutx. Preso geratu da. Ono jarri pelotara merito Lozarena. Ormaren kontra jarri eta ia pelota gorpuzera. 6-3. Ezkerrez jotzu gazu, baina hor sortu esku eta lekuri gabe geratu zen. Zan dugu, baldin eta APSea Lozak irabazten baldin maute. Itxaron egin beharko dutela horrengo partidura arte. Eta baldin eta Fernández Sotilek irabazten baldin maute, hau ez ziren herrietan dagoela. Tanta jokoan, 6-3, eta dana zen pelotak adatzera. Loza. Sotil. Sotil jaso Loza. Eskuine Sotil. Ezkerrez Loza. Eskuine Sotil ondo. Ez die gote hona egin. Ezkerra oso azpitik sartu eta ezin pelota jaso, meritoa. Beteleko pelota irentzat, Sotilentzat, markara joan, 4-6. Sotil ere bizi aztentzen pelota, Fronti xerdian jotzen ari da, metro bat gora xo joko baluke, dobleko mina egingo luke, baina ematen ari ziren, eta defentsan oso ongi horrein. Sakea Jorge Fernández-entzat, 23 urteko Juan Maior barra. Sakea atera. Ezkerrez Lozak oso ondo erantzun. Bogarren kuadrotik Sotile jaso. Eskuinez Lozaren pelotaka da erra da. Bengo goratuko dugu. Pelota bat arrebotean sortu dela boterik ingabe. Ezkerrez. Eraman Sotile. Atzera Lozak. Sotil, 6. kuadran. Etxea. Sotilen pelotaka. Arreboteko zilutik azkerrezun otera. Lozak Fernándezek atzeratu. Ezkerrez Zabalera moztu Fernándezek. Atzera APSea. Ezkerrez Sotil. Ezkerrez Loza. Sotil. Ezkerrez Lozak Zabalera. Hor da Sotil. Zabalera jokatu duzu. Berak nahi zuen egin. Orain defentsa lanean gaiztoa zuen. Gaiztoa zuen Fernández pelotari eramatea eraman du. APSea tanto ginezokan. Txoko guztia beretza zukan. Eta hortxe frontizetik 3 metrora hartutako pelota. Bueno, 3 metrora edo 2 metrora dira. Berton zukan abintzat. Txokoan Zabalean tanto egina zuen, baina ezkerrez jona izuen eta azken momentuan aldatu den horretan eskuin boleaz, txapara jatea. Oso da zi, Sakea Fernández-entzat. Ezkerrez Loza. Fernández. Lozak lautarite jaso. Sotil. Lozetik Lozak atzeratu. Sotil Loztarrian. Eskuine Loza. Zabalean. Loza ondo. Bostutardian bote egin jarri du pelota. Lozak etxi. Fernández pelota bila laugarren kuadrera. APSeak ezkerrez Zabalera moztu. Abia da manos pelotari eta tanto ederra. Zazpi eta bost. Ederra izan da, Bikaina. Momentuz berdinketa bakarrarekin doa partidua, irunakoa. Hementxe berdinketa baten atarian izateko moduan izan dira korriak, baina berdinketari gabe, APSeak egindako tantarekin, 7 eta 5. Sakea Beñatentzat, hor da Beñat.
Otamano Ferrandezen erantzuna. Loza. Sotil. Bostetik Loza. Gain autoretik. Kantza erdian pelota. Bote txarra egin dio. Bai. Erdian zen pelota, bera ere Sotilondo jarria zen. Bote txarra egin dio. Eta Urdilinaldeko 8. Herrioxan badakoate gauza bat, olako tantak kontatzera gara, zondoia egindako tanta. Eta gustatzen zait, xier. Ez txarra. Azkenean, ze meritu zuen gorriak, zen kulpa Urdina pelota goltzeko, eta dain Errozaren pelota kada ezkerrez gora. Loza galdu du lehenengo pelota da. 6 eta 8. Hernández. Ezkerrez zain ez apezitzea, Zabalera dantzun, Ferrantzea jaso. Apezitzeak, iruterritik, Ferrantzea keinu, Sotil, iruterrian azeratuz. Ezkerrez Roza. Alastar profesionetara pasatuko zaigula, xier. Bai, ez dakit nuen zuen debuta. Azaroan edo hor nonbait. Azaroan? Hendik 2 hilabete terdiru edo horlaka da berriko. Hemen Ferrantzea galutako pelota. Bai, berri hona da. Hoi sinalki, profesionetara badago gara bendik bidea, badago gara bendik pelota bezitzen dela. Azperekin egingo du debuta, Baikorekin aldiz nahiek, baina mia, no? Eta berri hona dira, debuta. Sotilzek erantzutez partida da eratzita 6. Ezkerrez Roza. Eta Kadabona. Sotil eskuinez eraman. Apetxetxeak aukera. Irutik herria sartu, pelota azeratu. Sotamanoz inolala. Bai, barruan. Sotile pelota. Bildu apetxetxeak. Atzeratu Ferrandezek. Ezkerrez ondo Loza. Zabalean. Sotilek eraman. Arrimatutakoa. Ezkerrez Hernández. Ezkerrez apetxetxea. Ezkerrez Sotil. Lozaren pelotaka da. Sotilek ezkerrez airez eraman apetxetxeak. Txokoan moztu, Ferrandez jaso, apetxetxeak aukera. Desagain ezatzen jarri eta tanto ederra. 10-6. Ikaina. Ederra tanto, Asier. 10-6. Antigoko Osotik, buelta bat hemen marzago. Hor taberna askotan, ez da esatera benetan, baina taberna askotan badekit, telebista jarriki izango dutela. Duen etxeetan, edo zaudete tokian azelaxe, eta horko bezeroi agurra bidali diogu. Zarika tabernakoei, Oliosekoei, Antikoko bodegoikoei, Barandrino, Aspaldiko, Orgain, Teresatxo, eta Bentabarrikoei. Agur bero bat guztiei, eta jarrai izatela. Laguntzen eta telebista. Izan dugu, hauek baldin eta hogei tanto egiten badin behituzte, final eriterako txartela. Hortuko dutera. Horrendik asko falta zaila. Ja, amiken ez. 6 eta 10. 10 eta 6 bat. Bina eta pezetxearen zuzeko. Hor da bina. Zabalean lauterdian bote egin. Zotamanoz, Ferrandezek utx. Sakez egindako. Pezetxeak. Jokoan lau, sakarekin bat, guztira bostanto. Hor da, pezetzea. Datorren astean jokatuko dira ligilarako falta giren lau partiduak. Bai promesa bai elite mailan, gero 2 aste barru, finalerdiak eta noski finala izango dira. Asteartean, asteazkenean
finalerdiak, emakumezkoenekin hasita, eta hor pelota zaleok erne, batez ere onutza etorri behar duzuenok, 6:30 hasiko delako jaialdia, eta komeni badazpada, 6 laurdenutxitarako etortzea eta zarera hartu, gero nahi zen ezkero, oso bota bat ameno nahi zuen. Lozaren pelotaka da rebotera, eraman Sotilek apezitzea zabalera moztu jasa Fernandezek. Lozaren pelotaka da atzera, Bigorriak atzeraka korrika Sotilek eraman, txokoan apezitzek orain asmatu. 12-6. Polito tantoa, ondo dominatu dute orduinak, ziar. Oso polito, oso mugitu orain ere batzuk jotzen. Beste defentsan, eta bainera bikaina. Gustatzen nahi zen partida. Sake apezitzeak. Olea Fernandezek erantzun apezitzeak. Txokoan Fernandez. Lozak indartu zabalera. Goleaz nola Fernandezek eraman dugu, ez duen erreza. Barkamen askotu da apezitzearekin emarrozat eska bat egin dior Besetarrak. Eta Lozak txokoan erabaki du markagailuak erakusten duen 13-6. Bai, eta alde politi hartu dute, oso denbora gutxian. Oso ondo, Loza. Bigen. Txokoan tanto erabaki. Goleaz Fernandezek erantzun. Ezkerrez atzeratu apezitzeak, eraman Sotilek. Eskuinez Lozaren pelotaka da, Sotilek eraman. Lauteritik Fernandez. Lauteritik Loza, barkatu. Sotilek atzeratu. Loza. Fernandezek txokora. Ondo apezitzea. Sotilek eskuin eidez. Eskuinez atzeratu Lozak. Zeman lan egiten ari den gaur defentsan. Sotilek apezitzeak ez zuen pelota txarra. Baina aspaldiko partez pelota galdun hirugarrena da. Eta markagailuan aspaldiko partez ere tanta gorrientzat. 8-6 ies egin dute, 13-6 posteta utxeko partzialarekin. Edaina apezitxeak galdu duenarekin 7-13. Pelota batzera doaz. Altari ganaz orain hartzeko komentarioa, Asier? Nahi asko guztetik. Errebote bat ikusitugu, ez bi ikusitugu. Bat zutenean joa eta gero bestere bat Sotilek eraman egin duena. Baina uste jokatzeko pelotak direla, grazia badutenak, kontoiontarako noski, kontorakurik, eta hotxa ere edeta du. Ea orain gorriek ateratzen duten hau, zenuzkoa dira. Sake Fernandezek, 7-13. Eize pixka bat ere etorri zaigu eta askertzeko. Sake atzean Fernandezek, bolea zapezitxeak erantzun. Sotil, iruterutik. Lozak lautik atzera, barruan dute kanpora. 8-13. Lozak galdu duen, bigarren pelota. Lehendik ere ondo zagotzen duzu, Carmelo Loza, nola ikusten duzu Asier debutatzeko? Ongi, nik uste, badamatzara uste batzuk ere bai, demostatuz, atzean izango nuke, destakatuz, bentsat beti puntxa-puntxan ebiliz, eta, bi esku ederritu, eta, ikusiko dugu, gero beti dudana, ez? Horre esten mundu bada, beste pelota batzu dira, eta baina, lanerako gogo ikusten zaio, eta hori jantzin badu, uste bere ibilu ditu egin duela. Tanto jokoan, 8-13. Zabalera Fernandezek eta erra tantoa, beheratzi garna. 9-13. Pelota zaleak askertu du. Bai, badatoz, hortxe dira. 8-3 jartzen dugu guri, baina bederatzi dira, Eta nire jartzen du, baina. Fernandezek egin duen, hirugarren tantoa. Galdu du pelota. Eskozaz ere zenbaki hobea dituzte urdinak. Bigorrien artean jokoan egindako 4 dituzte, 3 Fernandezek, bat Sotilek, eta urrien artean apezitzeak egindako 6 ditu, eta Lozak egindako 4. 9-13 tanto jokoan. Ezkerrez Sotilek jaso. Apezitzeak ez du ondo jozkara egin. Sotilek eskuinez atzeratu ondo. Errebote ondoan botibolea Loza. Lautik atzeratu Sotilek. Ezkerrez Lozak eraman. Fernandez. Lozak ezkerrez aire zabalda. Fernandezek moztu txapa gainean. Apezitzea jaso. Ezkerrez atzeratu. Fernandezek proba pixka bat egin dior Sotilek Lozari atzean. Barruan.
aukia pixka bat atzeratuko balitu izte ere kanterik, ez? Ezkerrez, Ferranez. Etxeak. Ferranezek utz. Intentzia Baiona. Biterritik airez. Txokoan uzina izan du pelota. Eta txapara bete-betean joan zaio. Gainean zituen biak eta asko arriskatu gara, uste horren jakitun, beste arriskatu dela gainean baitziten. Intentzia Baiona. Apesetxea urtze zeukan zalantzatan zer egingo gote dituenek eta ale egin dudaten honetan ere, mugitu pelota, baina Urdinak ongi defendatu dut, azkenean defentsa horrek. 14 eta 9. Baldin eta Gorriak irabazten baldin moduten, multzo ontako hiru bikoteak izango dute final erdietan zertzeko aukera. Bai Zubizarretak Landak, bai Ferranez Sotilek eta Apesetxea lozak edo. Beraz, horreinik eta emozio gehiago, datorren azterako. Zake Apesetxeak, golea Ferranez. Ezkerrez Apesetxeak. Sotilek eraman, Apesetxeak aukera, txokoan erarken gainatu du. Ferranezek Zabalerako bidea hartu zeukan. Ohartu dago izotarra eta txokoan uzitako izena markagaiura igo arazi duen 15 garna. 15 eta 9, bainatzeko. Ezkerrez Sotil, kantxa erdian botea, Lozak. Pelota kada onda esatera ni joan, ez zen txarra, baina ezker paretan gora joan zaio, eta Lozak aldu den 3. pelota da. 10 eta 9, Asier. Bai. Partida irekia dago, orantxe dago, Tanto oso orantxe egiten dira. Bi partidu daude hemen. Eta 22koa eta besteak Gorriek 20 harrapatu du. Hori da. Sotil eskuinez, ona pelota kada bilen. Goleaz, eraman Lozak. Ferranezek, Apesetxea Zabalera. Ferranezek justu Josatxotak gainen utzi. Lehenengo botean onda Apesetxea. Sotilek atzeratu. Lozak ezkerrez airez Zabalean. Fernanezen pelota kada atzera. Ezkerrez, gozatu zederki Loza. Ondo Sotil, Apesetxea Zabalera, bikaina, 16 eta 10. Hori da. Hau aurrelari asko ikusteko tanto dena, Ikusi duenean, motxu eratu zaiola Sotili, segituan. Nola, erne jarri den eta aurrera pelotaren bila sali den, hori da. Ez dakit komentariori bidali duzuen, batek haupa bainat goizutatik. Jesus Alabarria. Imanol Zagoagak ere haupa bainat. Basandokoan bezuren bidali nibaldi maizue, orantxe aukera. Ferranez esake airez erantzun. Apesetxea txokora. Ferranezek ezkerrez oso. Apesetxeak orain Zabalera. Sotil jarne egun da ondo jaso du. Apesetxeak Zabaleti Zabalera jokatu eta tanto. Kapitan oso garrantzitsua zeniko biago, Oso garrantzitsua. 15 eta 12 jarri, eta sakea kontra, ala 17 eta 10 sake alde. Tanto dira, baina alde ikaragarria da. Hortxe urbildu dira, horna 6 eta 8 bi tantora, gero 9 eta 13 lau tantora ere bai. Eta orain ja 7 tantoko arrenta dut. Atxeena lau pelotarientzat. Lehenengo neurketan gogoratuko dizuet garaipena Ibarluzeak eta Kansekok lortu dutela 22 eta 9 Ramirez eta Beloki mendean hartuz, eta emaitza horri esker Ibarluzea eta Kanseko finalerdiak harrapazen lehenengo pelotaria ditugula. Eta hemen neurketa zaigula 27 minutu. Sake Apesetxearen zat. Meñatek sake bat. Tantos sake bat. Eta Ferranezek ez du sake zantarik egin. Ezkerrez Sotil. Apesetxearen gantxa txokora. Ferranezek ez jaso. Sake arresto ezkerrez txokoan. Tanto eta badoa. Ja aldea handia da. Partideko zulorik handina orantxe esker. Aldean bila demora gutxina. 8 eta 10. Apesetxe eta Sofa, zera egiten duten, lehen partiduan aurreko poraketan.
esan den, aurreko muntaketa favorito esartzeko moduko Hala gozen genituen. Eta begira. Hernández, Zabalera, ederra. Ondo Jorge. 11-18. Eta jendeak ez du partida maite nahi. Protako zentago. Gorri galduko balute, alik eta tanto gehien ekitea komeni. Tengunen 22 eta 19 irabazi, gehi 3 dituzte, zailkapenari begira. Ezkerrez, lozak sakea jaso. Sotil, Lauteretek. Abezetxeak. Sotil errebota ondik ezuen, xamorra ondo eramandu. Abezetxeak moztu txokoan. Jaso Ferrandezek. Lozak Lauteretek. Eskubi Sotil ondo. Lozari utzi Abezetxeak. Herrios Arra Zabalera. Ferrandez Erne ondo jaso du. Carmelo Ezkerrez jaso. Ezkerrez Ferrandezek. Ezkerrez Abezetxeak eraman. Ferrandezen pelotaka da ona da. Lozak, bikain. Ferrandezek antxe Zabalera. Abezetxea Erne jaso Zabalean utzi. Ferrandezen pelotaka batzea Zabalean. Abezetxea oso behartuta baino eraman. Sotil, eskuiz indartxo azeratu, errebotera dijoan pelota. Lozak eraman, gorriak aukera. Ara! Urdinak era bat dominatuta. Eta zalantza izan du zer egin eta azkenean sekulako gutxa egin. Txaloa gara ere. Pelota zalen eskerrena jasoz. Fernández ala dominatutan eta gero ala galdu. 19-11. Eta poza ematen duen, pelota leku aurrera ikustea, bete Bai. jendea gozatuz. Bukatzeko gogoa ematen du, jaba sineki. Abezetxea sakean. 19-11. Sotil, segitik eraman. Lozaren pelotaka da, bikaina. Errebotera doa. Errebotatuz, Sotilek ondo eraman. Tendeak ere zemat eskertzen duen hemen, errebotatuz jokatzen duenean pelotariak. Sotil, segitarritik. Loza, Boliaz Hernández. Iruterritik Zabalean, kanpora. Mabi. Loza galdu duen laugarren pelota. Amabi eta 19. Galtean aurrera joatea komeni. Eskuinez Hernández. Ezkerrez Lozak. Hernández hirugarren kuadrotik aukeran. Moztu. Bere bolea orain txokora. Abezetxeak ondo jaso biderritik. Sotil erreboteko zulundotik ze eraman duen julenek. Atzera Abezetxeak eta tanto. Hau ezin izan du eraman. Hogei eta 12. Eta noski, Abezetxea eta Lozari irabaztea komeni, baina alik eta diferentzia handienarekin badazta irabaztea komeni. 3 bikoteak izango lukete aukera finalatik sartzeko. Nentzako kontako 3 bikoteak. Eskuinez jaso Sotilek. Sotil. Ezkerrez Loza. Ezkerrez Loza Zabalera. Fernández. Etxeak hirugarren kuadrotik, txokoan. Kaso Fernándezek. Lozak irutik ezkerka da bikaina. Ezkerri zaigez Sotilek eraban. Atzera Abezetxea. Postertik Sotil ondo, Abezetxea keinu. Loza! Kanpora. Nairu. Loza galdu duen bosgarren pelota. Jorge Fernández sakera. 13-20 sake atera. Abezetxeak airez erantzun. Fernández, ara, huts. Galdu duen bosgarren pelota. Eta sekulako okerra. 21 eta 13.
oso emaitza ona Urdinentzat, irabazten baldin badute, talde honekin irabazten baldin badute. Eta bukatu da partidua. Azkeneko tantoa, Sakearekin egin du. Beñata Pesetxeak 22 eta 13 irabaziz. Sakearekin 2 tanto egin ditu. Neurketak 33 minutuko iraupena. Estadistikak errepasatzerakoan Gorrietan Fernandezek egindako lau galdutako 5. Sotilek bakarra egin du, pelota bat galdu du. Lan asko egin du, defentsan berezeki. Urdinetan Beñata Pesetxearen partidua bikaina. Sakearekin 2, jokoan 9, guztira 11 tanto egin, 3 pelota galdu ditu. Eta Lozak denetik, egindako lau dauzka, galdutako 5 ditu. Hogeita bi eta 13 garaipen bikaina, baina esan dakoa, ez da zertxo erabaki. Ez da zer erabaki, eta bai lehen partidan eta bai bigarren partidan nik uste Gorriek, bere kandidatura bentsat presentatu dutela, txapelearen inguruan ibiltzeko, eta orain dena ireki da geratzen da, eta berriz ere datorren astean ilusioz eta gogoz butatuko gara, pilota partidak ikusten. Bai, hurrengo partidua Zubizarretak eta Landak dute Apesetxea eta Lozaren kontra. Zubizarreta eta Landak irabaziko balute, horiek ja final erdietan. Eta Apesetxeak eta hau 9 tantoz irabazi dute, hurrengo partidan 8 tantot egitea nahikoa. Bai. 8, 14. Zagit konta kondo egiten egiten, 8 gemaldi maituzte minuso 14, bai. Normalen kontu ditu. Bai, baina presaka egitea kontuak ez da hona izaten. Baina, Asier, hortxe gaurko 2 partidak, batean Ibarruziak eta Kansekok irabazitakoa, 22 eta 9, eta Apesetxeak eta Lozak ondo irabazitakoa, 22 eta 13, laukotekoarena, Beñata Pesetxea, jendea usta honarekin, laik markagailuan, 2 partidutan aldea hundiago, batean 9 galtzaileak, bestean 13 galtzaileak. Nola daukago asteburua? Asteburua? Luzea, bai. Bai, luzea. Nik endo garrian, Beñateieria ateratzeko da, eta hori ikusteko asmotan, larun bateko plana bentzat. Eta aprobetxatuko du Donostiko festak ere badira, larun batean maitu gara, segi aprobetxatuko dut. Ondo aprobetxatu ba. Ezkerrik asko, Xabi, arabetik bilatean, kontuetan, ez nahizen diatzen gehiagirik, hemen gehi 9, 6 galtzeko, hori, esan duan, 8 tanto egite baldin dituzte urrengorako, nahikoa dut. Protagonista mila ze kontatzen egoten, gero arte Asier. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak.
Aliza eta zera pixko mino, gero behin sartu eta ongi. Faio tonto batzuk bintu mino, nahiko gustora partidukin. Ire pelota bakarrik aldo dituzu ez asko. Ez asko ez mino, bai, hankatatik anta faiatu txan horietan motel xamarri bili naiz, eta hori itxek zehatu jo mino, bestela ongi, gustora egintako partidukin. Horrean tanto darrak, nervioarekin atzean, pelota asko jarriz, defensonera bat jarri duzu ezotil, partidu kompleto jokotu duzu. Bai, Carmeloke asko eman dio, ez, eta dominatu indo eta ordu nire pilota aurpe iztortzen zian, eta aixo, beti pilota sotilek aire eman eta tortzen zen orduan, aixo ematen ninta nire, bai, beti atzetik aurrera joten itzan eta txispakin, ongi. 3 eta gutz galtzen hasi zerate, baina gero ja partida erabazuena izan da. Bai, bentaja txiki hori hartu du, eta bentaja horrekin jongo baita bira, eta gure izan du da, bai. Sarerako gura, previa jokatu beri izan zen duten, bueno, ez gaizki etorri partida jokatzeko, gaur erruz irabazi ez du, eta ez dakit kontua kondo egina dauzkadan, nahiago nuke baietz, ateratzen zait, urrengoan 8 tanda nahikoa dituzuela final erditan egoteko. Ez dakit hain kontuk ez txutin. Presak egin ditut, ez dakit bai. Baina, bueno. Ez dakit. Esan edut, tante oso narekin irabazi ez. Bai, gaur tante honak irabazi du ez, eta urrengoan ez dikit izemat imarrak izango txun, minio gu irabazterateko bat, eta bertzeatetzen den. Fiestatarako ondo orain. Bai. Gustora, fiesta puiki xamar pasatu barko txu, hoien onera torri barraga, eta puiki xamar pasatuko txu, minio pixkotatereko ba. Bai, guain fiestatako partidu batzuk, eta gero torneo hau Zumaia, eta partidu batzuk batxu minio, ongi, moldatuko naiz. Atzen euskan, Aitona Juantxo gaur patxiku ere etorri da, laukan esaten zian galarretan bai, antikura joango nok, eta gustora hotze egituzu denak. Goizotan ikusi dutenak ere, bai. Bai, hoiek, atxona berare asko tortzen zit, partidu zitara tortzen da, kriston afizioa dauki, eta disfrutatu ikendo, atxakin nire atxare afizionatutan ibilia da, eta arrekin ibilia, eta nerekin asko disfrutatzen dut, eta ni bera tortzen denen gustora. Zatik ez du eta sasoia, Aitona Juantxok 81, patxiku 97 urte betetzera dikoa, sekulako buruarekin da, sekulako sasoiarekin jurtu egitarako. Bai, kriston sasoia daukite, eta hola seizatela urte askotan. Ea, da zekitzen mundanok ere. Bai. Zorionak eta ondo pasatu fiestak. Bai, eskerrik asko. Segazu favorez Carmen hori etortzeko. Bueno, Carmen, ven un poco para aquí. Enhorabuena. Muchas gracias. Contento con el partido, ¿no? Sí, la verdad que muy contentos. Hemos salido desde el principio muy bien, muy centrados, sabiendo el juego que teníamos que hacer. Hemos imprimido mucha velocidad y yo creo que eso es lo que ha marcado la diferencia en el partido. En la primera parte lo has jugado muy bien, en la segunda parte has perdido alguna pelota, sobre todo si te han venido 2 pelotas seguidas al ancho, pero bueno, en general, lo mismo a Pecechea que tú, habéis ganado muy bien. Sí, la verdad que la primera parte he gozado mucho de pelota, la segunda también, pero lo que pasa que he fallado más pelota porque he querido también arriesgar aquí al ancho y tampoco es fácil, si no arriesgas al final no ganas algún tanto y bueno, la verdad que contentos con el partido que hemos hecho. Con un buen resultado, 22-13, no sé si he hecho bien las cuentas, ojalá sí, me sale que si hacéis 8 tantos en el próximo partido, pues ya estáis en las semifinales, pero lógicamente no iréis a hacer esos 8, iréis a por los 22. Sí, bueno, al final el siguiente partido también es un partido muy difícil, que vamos a tener que trabajar desde el principio, pero bueno, nosotros vamos a ir a llegar a 22 para ganar el partido. Carmelo, ¿cómo se lleva eso? Que sabiendo que ya creo que en noviembre te toca debutar, ¿no? ¿Cómo se lleva eso? El 15 de noviembre debuto, al final, bueno, la verdad que ahora quiero hacer las cosas bien, quiero aprovechar ahora estos meses para acabar los campeonatos como mejor pueda y si puedo ganarlos mejor, pero bueno, ahora tengo que entrenar, tengo que mejorar y a ver qué tal nos va el 15 de noviembre. Imagino que habrán sido muchos meses de ilusión, muchos meses de sueño, de sueños mejor, y muchos entrenamientos con los de Aspe. Ha merecido toda la pena, ¿no? Sí, al final he cumplido mi sueño por lo que quería. Hemos entrenado muchos años, muchos partidos para llegar hasta donde he querido, pero bueno, la verdad que muy ilusionado con la oportunidad que me ha dado la empresa Aspe y ahora a disfrutarla y a dar todo ahí arriba. Enhorabuena por el partido de hoy, nos vemos la semana que viene. Eso es, muchas gracias. Bueno, beste irabaz behar, Carmelo Loza gurekin izan duguna, eta badakizu, datorren astean, berriro aste artean da asteazkenean, hemen izango dituzuela. Eta hor, finalerdi guztiak erabakitak geldituko dira. Momentuz,
gure hitzordua ordu arte luzatzen dugu. Festatan herri askotan izango zerate, bihartik horrela, goizutan zuzanik ez, baina abuztuko 11 festatako aukera hori ematen du. Donostin orain festatan gaude, Bilboko festatan sartuko dira, eta beste hainbatoketan. Festatan zaudeten hoi, oporretan zabitzeten hoi, agur bero baden hoi, ondo pasatu, eta datorren aste hartan hemen izango dituzue. Eskerrik asko denoi, arratsaldeon.